neskak gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ja, ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke. Bueno, niri antolatzaileak esan zion esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ezta? Bai ez? Zer rollo txarra. Ni banua. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu. Aizu behar bada Portaventuran ospatzearen etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezte. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Bai. Eta jakin nahi duzue programak aurrera jarraituko dute duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue? Horra zaudete? Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen da. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio beteko ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote espirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Bizkaiko metalmentoren 3. greba egunean manifestazioa egin dute Bilbon eta jendetza bildu da bertan. Protesta hasi aurretik kaleetan ibili gara langileekin hitz egiten euren egoera ezagutu nahian eta grebaren zergatiak eurek gertutik azaltzeko. Bueno, ni berez ez naz sektorekoa, ni elkartasuna adierazteko ino. Eta azken finean ze gertatzen da? Azken 3 urtetan bizitzan garestitzea kriston handitu dela, IPCa, inflazioa, eta azkenan betiko moduen ordaintzen dugunek garak langile klasea. Patronala, konbenio negoziatzen ari gara eta blokeatuta dago, orduan patronalari erantzuteko greba egin behar dugu, ze bestela ez da mugitzen, ez ebez. Uste dugulako kondizio hobeagoak behar ditugulako, nadean. Eta zein da zure enpresaren egoera momentu honetan? Inda bien azkenengo analiziek, ekonomikoki itxein da, oso onak, nahiko onak, eta hori izen leike hori bai, beste arroxi bat, grebara juteko. Zeran izan alda,
emaitza honegaz, urteko emaitza honegaz izatea eta baldintza ekonomikoak ez hobetzea. Nire enpresaren egoera guztiak greba egingo dugu, baina hemen Bilbon gutxi gaude, baina bueno, guztiok greba egin dugu. Pues bueno, hobetzeko eta bueno, pues eske denok egin behar dugu hori, pues ojalá ez dakit. Borrokatzea eta greba egitea ezinbestekoa da. Langile klasea dekogun tresnarik ez dakit erabilgarriena. Orduen hori erabaki zen eta ni hori elkartasuna aiazteko eta hor langile klasea defendatzeko. Departamentutik ez ditugu eskutatzen une honetan ekonomian dauden itzalak. Batez ere, Ukrainiako gerraren eta inflazio handiaren ondorioengatik. Baina ekaineko datuek adierazten digute, hala eta guztiz ere, Espainiako eta Euskadiko gobernuok hartzen ditugun neurriak konfiantzazko arrazoi bat direla enprese kontratatzen jarrai dezaten. Eta hobeto, prestatuta gaudela ziurgabetasun guztiei aurre egiteko. Ipar Euskal Herrian gaurtik aurrera aldaketak izango dira autobus zerbitzuetan. Abian da txik-txak txartela baliatuz Lapurdi Nafarroa Beherea eta Zuberako garraioaren zerbitzu erabiltzeko aukera. Kronoplus, Egobus eta Car Express bezalako zerbitzuak txik-txaken gehituko dira eta orotara 55 linea sartuko dira sare berri honetan. Gainera, txartel honen erabilpena beste hainbat garraio motara hedatuko da. Hala nola Baion eta Engelu itsasoz lotzen dituen txalupako bidaiariek erabili ahalko dute. Baita eskaerare bidezko taxi edo minibus zerbitzuak erabiltzen dituzten herritarrek ere. Gauzak honela zerbitzu aldaketak datoz. Besteak beste bertan behera geratuko dira Baiona eta Angelu arteko 30, 32 eta 34 lineak. Eta moldaketak izango dira T1 eta T2 linea nagusienetan eta Bidarte, Biarritz eta Hiriburura doazenetan. Zerbitzu honek beste zenbait aldaketa dakartza berarekin. Horien artean esanguratsuenetarikoa prezioa, berdin dio zein ibilbide egingo den, txartelak prezio bakarra izango du, 1,20 euro. Orain arte Kronoplus eta Egobus zerbitzuetako erabiltzaileek euro bat ordaintzen zuten, Car Expresseko bidaiariek berriz 2 euro. Orain txartel bakarrerekin batera hainbat tarifa sozial sortuko dituzte, 65 urtetik gorako adinokoentzat alde batetik eta 28 urte arteko haur eta gazteentzat bestetik. Txik-txak txartel berria gainera eskola eta etxe arteko joan etorriak egiteko baliatzez gain, asteburuetan edo oporraldietan ere ahalko dute baliatu haur eta gazteek. Adinaren irizpidea hobetziz ikasleek soilik ez, langile gazteek ere autobusa prezio baxuago batean hartzeko aukera izango dute. Testuinguru honetan txik-txak zerbitzuaren erabilpen berriarekin langileak greban izango dira greba mugagabean. Ildo horretan Keolis enpresak eragozpenak deitoratu ditu. Da. Bizitzen duzun aldi oro aldatzen zaituena. 3 egunen ondotik zuk ere han eta hemen mundua aldatzeko pasio kartsoa har dezazun. Munduko egi zapalduen borrokak ezagutzeko bidaia dau. Bebet Breiz, gora egi askeak! Letra kaskarrak, batziz mila eta parra, gainditut ditut marrak, zeba naiz makarra, beti bezala parrapadaz parrapada, jada badak izu Bilbo dala toki bakarra. Ekintza ikusgarri honek, Pirinioetako bide eder honek, ederki erakusten du zein handia den herrien arteko lankidetzak eraikitzeko duen gaitasun hori. Euskal Herriko eta Kataluniako indarrak bilduta,
Pirineo osoa argiztatzeko gai izan gara gaur. Eta elkarlanean eta indarrak batzen jarraitzen badugu gure helburuetan aurrera egiteko gai izango gara. Aurrera begira, ekimen bateratu berrien aldeko apustua egiten dugu guk, ez bakarriko Euskal Herriaren eta Kataluniaren artean, baita aske eta burujabe izateko borrokan ari diren, Europan eta munduko gainontzeko herri guztien artean. Erabakitzeko eskubidea, 21. mendeko demokraziaren giltza da. Herriek beren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea errespetatu gabe ezin da hitz egin inolaz ere benetako demokrazia batez. Gure herriarentzat errespetua eskatzen dugu. Gure hizkuntza eta kulturarentzat begirunea exigitzen dugu. Gure herritar guztien eskubide zibil eta politikoak errespetatzea eskatzen dugu. Gure herrien borondate demokratikoa errespetatzea exigitzen dugu. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea, eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu, eta ere Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du hiri nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jaz adibidez Estatu Batuarra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Gasteizko jazaldiaren 45. edizioa uztailaren 12an hasiko da. 6 egunez hiriburua jazez jantziko da jarduera desberdinen bitartez. Aurten programazio zabala izateaz gain, apustu garrantzitsua egin du jazaldiak kaleko musikaren alde. Mendizorrotza eta Printzipal antzokia ez ezik beste eszenatoki berri bat gehitu dute aurtengo programaziora. Pradoko parkean egingo den jaza parkean ekimena. Alberto Ibarrondo jazaldiaren zuzendariak programazioaren xehetasunak azaldu ditu. Aurtengo programazioa nahiko zabala da, baina horrela bizkatxo bat hobeto azaltzeko 2-3 zatitan banatu dezakugu. Alde batetik dakagu hori den bezala Mendizorrotza, eta hanukiko dugu talde garrantzitsuenak, ez? Beti bezala ekartzen dugu azkenengo proposamenak, gaur egungo belaunaldiak beraien proiektuak aurkeztuko dituzte, eta beste batzuen artean badaukagu adibidez Snarky Papi, orain bertan jazz munduan dagoen talde nagusi eta handi garrantzitsuena, eta beste aldetik ere daukagu Robert Glasper. Britan handitik datozen talentu berriak, Jazz Ahmed, emakumea den trompeta jolea, eta Zion Cross. Ere baditugu hemengo talentuak eta nabarmenengoa izango litzateke Julia Valle, kontrabasu jolea. Baditugu ere beste proposamen interesgarriak Mendizorrotzan, adibidez edukiko dugu ere Xabi Torres, piano jolea, eta ere edukiko ditugu beste aukera batzuk. Lortu nahi duguna da zubi bat eraikitzea, jende gazteen eta jazzaren artean. Eta horretarako ekarriko dugu Keizio eta bere proiektu jazz munduan oinarrituta dagoen jazz magnetizm proiektuarekin. Eta horrekin publiko berri bat erakartzea espero dugu. Beste zutabea izango litzateke Printzipal antzokia. Hasiko gara Euskal Herriko Harrobiarekin, ikasleen jazz orkestarekin. Ere baditugu beti bezala Printzipal antzokia nahiko proposamen vanguardistak edo berriak ditugu. Edukiko dugu adibidez James Brandon Lewis, Asieki, poloniarra, bere ragtime proiektua aurkezten. Edukiko dugu ere Rising Star sariaren irabazlea, Jesai Karapetian, armeniarra da eta oso piano jolea da eta oso proposamen boteretsua duena. Eta azkenean ere edukiko dugu beste gauza oso berezia dena eta beti da badaukagu jazaldien horrelako sorpresa edo. Eta kasu honetan da Casa Overol da abeslaria, ekoitzilea, bada ere bateria jolea, eta hirugarren zutabe izango litzateke kalea. Hau ikusten dugun bezala, ez? Gasteizko jazaldiak
aurkeztu duen proposamena berriro jasa kalera eramatea da. Eta horretarako daukagu aukera zabal bat, adibidez, daukagu Gasteiz kolektiboarekin egin dugun hitzarmena edo akordioa, eta ere egoko dugu beste proposamen bat oso interesgarri dena, eta da Jasa Parkean. Jasa Parkean izango da larunbatean eta igandean 12:00 8:00 arte, eta hor denetara egoko dugu. Egoko ditugu musika eskolak, bai Luis Aramburu eta bai Jesus Guridi, etorriko dira musikeneko konboak, etorriko dira ere Nafarroko konserbatoriotik ere etorriko da talde bat, eta ere eskainiko ditugu beste talde profesionalak edo izen bat duten taldeak El Prado parkean, ez? Aurtengo kartelari dagokionez jendeari eman nahi izan zaio garrantzia. Pandemiak sortutako egoera eta gero nolabaiteko normaltasuna islatzen duen kartela, hain zuzen ere. Horrelate, beti protagonismoa izan da musikariak edo hiriko zerbait, instrumento bat eta horrelakoan. Baina gure ustez protagonismoa nolabait sakabanatu behar dugu. Publikoa, musikariak eta Gasteiz. Eta hori kartel batean jartzea nahi izan dugu. Publikoak ere bere protagonismoak hartu behar du. Eta bestaldetik ere ez dira maskariak agertzen, elkarrekin gaude, agureak daude, umeak, pizkatxo bat, biztanleria guztia nolabait hor isladatzeko. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea, eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu, Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jaz adibidez estatu baturra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Hiriari nolabait atraktibo gehiago ukitzea, ez bakarrik turismoak egiteko, baina ere hemen bizitzera etortzeko eta bereziki gure bizilagunen bizia aberatsagoa egiteko. Kultura eta jasa sustatzea dira helburu esanguratsuenak. Horrez gain, Gasteizera hainbat onura ekartzen ditu jazaldiak, hala nola turismoa eta nazioartean hiri ezaguna bilakatzea. Aupa, arratsaldeon bai. Tú, Ray, no sé qué me pasa, tío. Estoy inquieto. Hostia, Charrito, no puedes parar. Orida, Chuti, estoy intranquilo. Somos los hombres tranquilos, en sociedad, ganamos, gozamos... Bueno, Raimundo Kanastero taldea lehenbetzi esan beharra dago lagun talde bat gehala. Batez ere, eta, bueno, orain dela urte bat eskas sortu zen proiektu txiki eta lagun artekoa, ez? Oso polit bat. Ni pasaren udan ateatzen nintzen beti gitarrakin, asteburutan, eguraldi ona izan ez geho, ateatzen nintzen gitarrakin kalera. Eta Mikel Zalduendo, Lizarrako mutil batek, lagun batek, proposatu zian ea joan nuen gaztetxeko urte horrenen, Sugarra gaztetxeko Lizarrako urte horrenen. Ekainan egiten dela. Hoi da, ekainako 25. Taldea sortu baino lehen, proposatu zian, eta esan nion, itxoin, igual ni bakarrik joko dut pertsona gehiagokin eta lagun batzukin. Eta Inigo Camposi eta beste 3-4 laguni proposatu nien, eta hola, aste bat ensaiau atope. Los Llanosetan, Lizarrako Los Llanosetan eta saiatzen zenuten, bai, egia. Osea, hasieran bertsioak zian danak. Eta jendiai gustatu zitzaion, eta hauek hasi zien proiektua aurrera eramaten, eta ongi ez, esan dezakegu. De puta madre, bai. Hoi da, bai. Iraia parte nola, justo finka hontan, bai, etorri ginen finka honetara, pixkat, asteburu intentsibo, ez dakit nola esan, baina bat egiteko, ez? Danok etorri ginen hemen, tienda kampainaekin taula, nahiko, gitano, guapo, eta hemen txeban genuen lehenengo laukantak, eta kriston astebura pasa genuen, eta oso finka berezia eta oso gustora sentitzen gara.
Bale, taldearen osaerari erreparatuz, pixkat bi etapatan pixka sailkatuko nuke. Lehenengo etapa izan zen aurrenekua, hasi ginela... Gaztetxeko urte hurrenean jo zen Gaztetxeko urte hurrenean jo ginunak. Gero ja pixkat aurreago etorri zen Vitorino, ez da estrella, indudablemente, eta gero ja aurreago Julen Arbizuk zautzen du jende desente Iruñako Sarasatekat musikari onak. Azkenian guk nahi duguna da Raimundo alik eta urrunen eraman, ez? Orduan hori, Julenen laguntzarekin lortu ditugu metalak sartu, eta trompeta, eta tromboia, eta piano bat, eta ematen dio gorputz pila, ematen dio bandari. Hauek hasi zian eta kriston aldaketa nabaritu genion. Orain daukan soinua, Bai, dauka gorputza handia bat, eta hasi geha pixkat estilo diferentea jotzen, eta nabaritzen da aldaketa. Eta jende horrek dakarrena ere da, hori egin aldituzula gauza pila. Kalitatea. Hori da, azkenean gu kalekoak gara, baina ez dugu musika ikasi. Baina esentzia, Esentzia bai, hori hemen daukagu beti. Bai, baina hori, Julenek esaten die, hau, pin, eta... Hori da. Eta listo. Hori da. Gure musika estiloa, hasieran hasi ginen rumbakin gehien bat, rumba jotzen, baina hain jotze dugu pixkat rock and rolla, pixkat kumbia jo dugu ere, azkenengo abestia hori menudo polokon ere da salsera pixkat kumbia bat, bai, hori da, bai. Eta pixkat estilo guztiak, baina gure estiloa, gure estiloa zera garrapatero, ez da egit, dana, atatzen dana, ez? Hori da. Hace un frío del copón, chaquetica y pantalón para abrigar. Pena no sirvió de nada. Diskari buruzko gai hontan gauza da betiko moduen dirua. Nire intentzioa aurretik zen, nik esan nien, nahiago dut ekipat hori gutxi izan eta gutxi erosi, eta diska fisiko bat ateratzen, nahi egiten zian ilusio pila, hori diska bat izatea eta nire diska, sabes? Baina pentsatu enun, gaur egungo internet eta mundu elektroniko hontan oso erraxa zala jendea iristeko, grabatu, ustea dirua nahiko ongi grabatzen, eta gero, atera hori egin duen moduan, YouTubera batzuk bideoklipakin, eta beste batzuk, bakarra ez, Benjamin ez, Kamineros, eta Spotifyen eta hori, eta nahiko merke edo ekonomikoa den modu bat aurkitu dugu, eta orduan, hemendik aurrean nire asmoa egia esan, eta nahiko buru gogorra naiz egia esan. Eta nire asmoa da egunen baten ateatzea diska fisiko bat. Buscando el aire, fuera la pecera, pintando camino a mi manera. Orain udaz disfrutatu, baina tope, nik esango nuke. Zuzenekoaz disfrutatu da gure intentzia gaur egun, abestiak kantak sortzen segitu, atope, hortako beti da garaia eta betia berandu, esaten den modun, pixkat. Hortaz disfrutatzea egunerokoaz, etorriko dien kontzertuaz, hasi berga kriston gogaitut lehenengo kontzertua emateko bandakin, Berriozarren, Akeinak 18, publi. Eta hori, disfrutatzea eta aurrera jotea. Uda polita nik uste izanen dela. Dauden kontzertuei begira gero adea... Zurekin betia polita. Aterako dian kontzertuak joango gara esaten ta, baina... Uda polita izanen da, baiet. Bai! Itxo! Eskerrik asko, Txuti. Zuri, haupai, Txuti.